Eta esan bezala, eskerrik asko, gaurko egunean erabakitze eskubidearen alde egin behar dugun ekitaldi honetara. Zein ederrak diren txalaparta hotxak. Gure kultura bezalaxe, gu kulturalki oso aberatsa den herria baikara. Gaurkoan ekitaldi berezi bat antolatu nahi dugu. Parte hartzailea, hunkigarria, arina eta bizia. Gaurkoan protagonista nagusiak gu geu izango gara. Erabakitze eskubidearen alde gauden herritarrak. Erabakitze eskubidearen alde dauzkagun sentimendu horiek dantzan jarriko ditugu gaurko ametsak biharko errealitate bilaka daitezen. Gaurko ekitaldi hau kriseiluekin borobildu nahi genuen, baina segurtasun neurriak direla eta udaletxeak kriseiluen erabilera hau eragotzi egin digu. Dena den, debeku honi soluzioa aurkitu diogu. Argiekin egingo dugu, argi hauek hondartzan zain dauzkagu. Gaurko ekimenak eragindako gastuei aurre egin ahal izateko, argi hauen truke borondatea eskatzen dizuegu. Norberak erabaki dezala zenbat eman nahi edo alduen. Gu ekarpen ororekin gustora geratuko gara eta inork ezin badu ordaindu edo ez balu inongo aportaziorik gure konforme. Erabakitze eskubidearen aldeko ekitaldiotara beste behin ere bertsoare batu zaigu. Bertso hauek Unai Gaztelumendiren ahotan jungo dira. Txalo bero bat, Unai Gaztelumendi. Zer gertatu da hemen jendeak badaki. Alperrik dira esketa eske, aitzaki eta aitzaki. Nahi baldin bada zerbait berria, herri berri bat eraiki. Lehenengo gauza egin behar dena, zer nahi degun erabaki. Erabakitze eskubidea martxan jarri dezakegu. Herri bat gera ahotsa degu, horretarako gaudegu. Bide txiorrak ez du balio, bide zuzenari heldu. Ta bide hortan gure argia, denok egin behar dugu. Kultura oso aberatsa denez, eta giroa pixka gehiago berotzeko jarraian hiru abeslari Pin eta Donostiar izango ditugu. Egiatarra diren Beñat eta Iñaki Revuelta gitarra eta ahotsean, eta beraien laguntzen ahotsa eta harmonikan Jesus Etxebeste altzatarra. Txalo bero bat.
Galdu gabe, goazen mosaiko osatzera, goazen erabakitze eskubidea gurutzera. Eskerrik asko, orain arte. Robati.